Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako fiskaltzak ontzat eman du COVID ziurtagiriaren erabilera bestea 2 astez luzatzeko aukera. Ez aldiz eremu gehiagoetara zabaltzeko eskaera, hotz hotel, estatu turistiko eta joku aretoetara. Gaur aztertuko du eskaera auzitegiak, baina atzo fiskaltzak argitu zuen uste duela Jaurlaritzak ez duela eman ziurtagiria beste eremu batzuetara zabaltzeko beharra justifikatzen duen datu zehatzik. Oposizioa gainera oso kritiko agertu da Jaurlaritzak hartutako azken erabakiekin. Hala, neurrien eraginkortasunari buruzko txostena eskatu diotelakoari. Emaitzak ikusita azken hilabete eta erdian, pentsa genezake indarrean diren neurriak ez direla oso eraginkorrak izan, ez direlako gai izan, zeigarren olatua apaltzeko. Si han valorado, previo a este último labi, y a tomar esa decisión, qué es lo que está fallando para que no consigamos revertir esa situación preocupante. Si existe un estudio exhaustivo, riguroso, que nos diga qué pasa en Euskadi. Kaixo guztioi, ongi etorriak gurean gaur albistegira egunero legez Deustuko gure estudioetatik zuzenean ari gara. Hemendik eta ordu biterdiak bitartean Euskal Herrian zein munduan gertatzen ari dena zuenganatzeko. Informazioa, analizia, entretenimendua eta iritziaren bitartez. COVID-19 helduta izurriari aurre egiteko neurrien bueltako ezbaia indarrean da Euskal Herri osoan, bereziki ziurtagiriaren bueltakoa. Nafarroan koronavirusaren kontrako neurriak otsailaren 14 arte luzatu ditu Nafarroko gobernuak eta COVID ziurtagiria beharrezkoa izango da orain arteko toki berberetan. Ipar Euskal Herrian neurrien malgutzea iragarri du Frantziako gobernuak bihartiko aurrera, COVID ziurtagiria edatuta eta indarrean duenean. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan lakuak baimena eskatu zion Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegiari COVID ziurtagiriaren indarraldia luzatzeko otsailaren 13 arte eta hotel eta estatu turistikoetara zabaltzeko baita joku areto eta apustu etxeetara ere. Auzitegiak gaur aztertuko du eskaera. Zuzenean dugu Estillano lankidea Gasteizetik 2 astez luzatuko dituzte abenduko neurri murritzaileak eta dagoeneko fiskaltzak COVID ziurtagiriaren inguruko iritzia eman du, ezta Esti? Bai, hala da, dakigun bezala, otsailaren 13 arte mantenduko dituzte neurri murriztaileak, labi teknikoaren gomendioak jarraituta, Eusko Jaurlaritzak gainera mahai gainean utzi zuen COVID ziurtagiriaren derrigortasuna mantentzeko eta espazio gehiagotara zabaltzeko erabakia Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusiari eskaera egin ostean. Zentzu horretan, fiskaltzak egokitza jo du Eusko Jaurlaritzaren eskaera eta COVID ziurtagiriaren arabilera otsailaren 13 arte luzatzearen alde agertuta, baina ez du begionez ikusi hotel, ostatu turistiko eta joko aretora zabaltzea. Fiskaltzaren arabera, Jaurlaritzak ez du eman ziurtagiria beste eremu batzuetara zabaltzeko beharra justifikatzen duen datu zehatzik eta ondorioz ezin du eskaera hori ontzat jo. Hala ere, auzitegiak fiskaltzaren txostena aztertu eta erabaki bat hartu behar du oraindik. Bestetik, Gotxon Ezagardui osasun sailburuak prentsa aurrekoa egin zuen labiren bileraren ostean eta hauek izan ziren mantenduko ziren neurri nagusiak. Beranduen, ordu batetan itxiko dira merkataritza, gizarte eta kultura jarduera guztiak. Lurralde historikoak baino eremu txikiagoko garraio publikoei abiatzeko azken ordu hau ezarriko zaie, gaurko ordubiak. 160ko edukiera muga ezartzen da mota guztietako establezimentu eta barrualdeko esparruetan. Gizarte, kultura edo kirol ekitaldietarako esparruetan gehienez ere 600 pertsona bildu ahal izango dira barrualdean eta 800 kanporaldean.
Debekatu egiten da zutik konsumitzea eta mahai bakoitzeko edo mahai multzo bakoitzeko bezero taldeak gehienez ere 10 lagunera mugatzen dira. Ikusteke dago oraindik COVID ziurtagiriarekin zer gertatuko den, izan ere Eusko Jaurlaritzak bere derrigortasuna mantendu nahi du esan bezala otsailaren 13 arte, eta horretarako baimena eskatu dio Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusiari. Horrez gain, ziurtagiria espazio gehiagotara zabaldu nahi du ere, besteak beste turismoaren sektorera eta joko aretoetara. Fiskaltzak dagoeneko ontzat jo du Eusko Jaurlaritzaren eskaera, baina ez du begi onez ikusi beste espaziotara zabaltzea. Auzitegiaren erabakia zein den ordea ikusteke dago oraindik. Bestalde, Nafarroan ere COVID ziurtagiria aurkezteko derrigortasunari eutsi dio Maria Txibiteren gobernuak. Ipar Euskal Herrian aurreko astetik indarrean da txertaketa ziurtagiria. Bestalde, Gasteizen bertan ere Santiago Ospitaleko larrialdeak itxiko dituzte Txanogorritzura leku aldatzeko. Zer gehiago dakigu ezti? Arabako Unibertsitate Ospitaleko larrialdi orokorrak Txagorritxuko eraikin berrira leku aldatuko dituzte otsailaren 2an, eta hortaz, egun horretatik aurrera Santiago Ospitaleko gunea ez da egongo eskuragarri herritarrentzat eta puntu berrira jo beharko dute arreta jasotzeko. Hiriko erdialdeko zuzeneko arreta murriztu eta mendebaldean eskainiko da, lehen Santiagon eta Txagorritzun eskaintzen zen zerbitzua, eta Santiagon larrialdietako zerbitzua ez da desagertuko, baina Arabako esiko medikuek bideratutako pertsonak bakarrik hartatuko dira, eta edota bat zenbakiarekin harremanetan jarri ondoren ambulantziaz bideratutakoak. Horren arira, osasun publikoa aurrera plataformak 100 pertsona bildu ditu larun batean Santiago Ospitaleko larrialdietako zerbitzuen itxieraren kontra. Gizakate baten bidez, ospitalea inguratu dute eta txaloka Santiagoko larrialdiak ez itxi, no es colapso, es desmantelamiento leloa zeraman pankarta bat elkarri pasatu diote. Plataformak gainera abian jarri du sinadura bilketa bat, eta sinadura bilketa horrek arrakasta nabarmentzekoa izan du, izan ere 24 ordutan 7.000 sinadura baino gehiago lortu dituzte. Eta azken orduko berri bat daukagu, COVID ziurtagiriaren derrigortasuna otsailaren 13 arte luzatzea eskatu zuen Eusko Jaurlaritzak. Baina Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegiak bertan bera utzi du baimentzea eskaria. Bestetik gaia aldatuz, neurri murriztatzaileak luzatzailekin batera kultur ekitaldi asko bertan bera geratu behar izan dira. Tartean esaterako Ebaristok bere banda berriarekin egin behar zuen debuta, ez da ezti? Bai, hala da, asko izaten ari dira, atzeratu behar izaten ari diren kontzertu eta ekitaldiak, Gasteizko 10.000 zaretoak esaterako, dagoeneko atzeratuta geratu diren otsaileko kontzertuak zeintzuk diren zabaldu ditu dagoeneko. Horien artean dago hain zuzen ere, zuk aipatutako Ebaristoren Tropado Karaio talde banda berria hirian izan behar zuen lehenengo kontzertua. Hasiera batean urtarrilerako zegoen zehaztuta hitzordua, eta gero otsailera pasatu behar izan zuten, baina neurri murriztaileen luzapenaren ondorioz berriz ere atzeratu behar izan dute apirilare arte, hortaz lehenengo kontzertua Gasteizin ez da izango apirilaren 22 arte. Bestalde, ostegunean bozkatuko da Espainiako Kongresuan lan erreformaren dekretua, baina erreformak ez ditu oraindik babes nahikorik lortu. Ezkerra Republikanak ezezkoari eusten diola jakinarazi du azken orduetan, ez duelako onartzen dekretua koma bat bere ere aldatu gabe babestea. EAJ bar bildu da ELA, LAB, ESK sindikatuekin eta bilera horretan mezu argia igorri die sindikatuei. Euskal Harremanen esparrua babesteko konpromisoari eusten dio EAJak. Jeltzaleen presidentea Andoni Ortuzarrek azaldu zuenez, bat datoz sindikatuen eskaera ia guztiekin, baina aintzat hartuta sindikatuek, patronalak eta Espainiako gobernuak egindako akordioaren edukia eta Europako Batasunaren baldintzak erkidegoaren esparruari eusteko egingo dituzte negoziatzeko ahalegin guztiak. Bada, gero eta indar handiagoa hartzen ari da PSOE eskuineko bidean saiatuko den aukera,
gaur arte ez baitu inolako asmorik irakutsi testuan aldaketarik onartzeko, ezta txikiak badira ere. Ciudadanosen eta UPNren botoak bilatzea aukera erreala da hortaz. PPren eta Voxen ezezko seguruak dira, baina Esquerra Republikanak, EH Bilduk, EAJak, KUPek eta BNGak ez beste guztiek baiezkora joz gero gobernuak aurrera aterako luke dekretua. Hala elkarrizketa nagusian lan erreforma izango dugu izpide, EH Bilduko Iker Casanova gurekin izango baitugu. Bestalde, Nafarroan hitzarmen ekonomikoaren abenduaren 19ko azken akordioan, Nafarroako eta Espainiako gobernuek erabaki zuten inputazio indizearen zenbatekoa zehazteko ahalmena bien arteko koordinazio batzordearen eskuetan ustea. Izan ere, hitzarmen ekonomikoko auzi tekniko ez negoziatzeko gunea koordinazio batzordea da. Eta inputazio indizea zehazteko aukera bere eskuetan utzita, etorkizunean eztabaida hori planteamendutik kanpo usteko bidea irekitzen diola uste du Geroa Baik eta EH Bilduk. Asteak igaro dira, baina gaur-gaurkoz ez dago akordiorik. Joan den astean bilerak izan zituzten, bada hitzarmen ekonomikoaren legearen erreformaren inguruan, Nafarroako parlamentuaren akordioan lor dezakeen birformulazio bat proposatu du Geroa Baik. Horregatik gurekin dugu Javi Aramaka, Geroa Baiko parlamentaria, eguerdion. Kaixo, eguerdion. Hitzarmen ekonomikoaren legearen erreformaren inguruan, Nafarroako parlamentuaren akordioa lor dezakeen birformulazio bat proposatu duzue. Zeintzuk dira proposamen horren nondik norakoak? Bai, guk uste dugun, alde batetik, hitzarmen proposamena positiboa dela oro har Nafarroarentzat, hainbat hobekuntza dakarzkielako, ez dakit, internet bidezko merkataritza edo Google edo Tobin tasen kudeaketa ekartzen ditu Nafarroara, baina ezin dugu onartu PSNek ezarri nahi duen aldaketa hau, ez? Inputazio indizea Nafarroako parlamentuak bozkatu behar duela esaten duen esaldia kendu nahi dute legetik, batzorde tekniko baten esku utziz eskuduntza garrantzitsu hau, eta, bueno, guretzat hau Nafarroako parlamentuari kompetentzia kentzea izango litzateke eta autogobernuan atzera pausoak ematea. Orduan guk eskatzen duguna da, arlo honetan gauzak orain dauden bezala mantentzea. Pare bat bilera eduki ditugu, bai Geroa Baik, bai EH Bilduk, bihar bilduko da Navarra Suma PSNrekin, eta ikusten ari garenagatik, zoritxarrez, badirudi gai honetan, eta beste batzutan ere bai, egia esan da, hor dago hizkuntza politika edo lan erreforma, PSNek badirudi nahi duela eskuinerantz hurbildu, UPNrekin nahiago duela paktatu, eta gu noski ezin gara horregon. Orduan azaldu duzunez, korapiloa askatu gabe dago oraindik, inputazioa dela eta nola dago egoera? Momentu honetan, esan dudan moduan, ez daukagu inolako konpromisorik PSNren aldetik egoera aldatzeko. Eta momentu honetan haien lehentasuna da ateratzea lege garrantzitsu hau, dagoen bezala. Espainiako ministerioarekin adostu duten bezala. Hau da, parlamentuari kenduz kompetentzia garrantzitsu hau. Guk uste dugu Navarra Sumarekin, UPNrekin nahiago dutela atera, aldaketari gabe, eta bihar ikusiko da ea Navarra Suma prest dagoen horretarako ala ez. Eta bestalde, urtarrilaren 28an aurkeztu zien Nafarroako gobernuak sindikatuei administrazio publikoetako lanpostuak eskuratu eta betetzeko merezimenduen balorazioa arautzen duen dekretuaren zirriborroa. Dekretu berri horretan jasoko dute euskera eta gainerako hizkuntzen balorazioa, eta eremu ez euskaldunetan euskera ez da merezimendu gisa hartuko, bai ordea ingelesa, frantsesa, alemana eta Euskaltzaindiaren kontseiluari ustez onartezina da eta atzera pauso ikaragarria da. Dekretuak hautsak harrotu ditu, Geroa Bairentzat aurrera pauso bat da?
Ez, dekretuaren kontra gaudela esan dugu behin baino gehiagotan, izan ere, iazko maiatzean, ja ikusita PSN ez zegoela prest, zonalde ez baskofonoan, hau da, Nafarroako herriberan, oro har hartuta, euskara baloratzeko, eta ikusita ez geneukala gehiengorik ez Nafarroako gobernuan, ez Nafarroako parlamentuan hau aldatzeko, esan genion PSN-eri behintzat ateratzeko, zonalde mistoan, baloratu alizateko euskara, balorazio duin batekin. Hala egin da, hori onartu behar da, eremu mistoan euskara baloratuko da, eta, portzentualki eta baloratuko da UPNren garaian, baino desente gehiago, bikoitza gutxi gora bera, baina onartezina da, eta horre ezin gara egon ere, onartezina dena da herriberan ikustea nola baloratu daitezken atzerriko hizkuntzak eta euskara ez? Orduan, gu horren kontra gaude, adierazi dugu behin baino gehiagotan, kasu honetan bai gobernuan, bai parlamentuan PSNek gehiengoa dauka eta horrela aterako du, baina guk argi daukagu borrokatzen jarraitu behar dugula hau aldatzeko eta injustizia honi buelta emateko. Eta bestetik, Nafarroako gobernua sostengatzen duten hiru alderdiek Nafarrorako etxebizitza lege propioa proposatu duzue. Zer nolako neurriak barnebiltzen dira proposamen horretan? Bai, hasteko filosofia aldaketa bat. Etxebizitza negozio bezala ikusten zuten, gure agintariek duela gutxi arte UPNren garaian, eta orain pertsonen eskubidea da onartzen dena. Filosofia honek zipristintzen du testu guztia, eta hau oso garrantzitsua da, bultzatu nahi baditugu ekitatea edo kohesio soziala. Horretaz gain eta pixka bat, zehaztuz, ez? Babestutako etxebizitza kopurua igo nahi da, saltzeko edo alokatzeko, eta alokatzeko etxebizitza gehiago jarri nahi dira merkatuan, prezio onargarrietan noski. Jabe pribatuak ere mugitu behar ditugu bide horretan. Eta horretarako, promozio berriak martxan jartzeaz gain, beste neurri batzuk ezarriko dira. Adibidez, bermatuko da, babestutako etxebizitzak betirako izanen direla babestutakoak. Hau da, ezingo dira merkatu librean saldu urte batzuk pasata, orain gertatzen den bezala. Nafarroan, 29.000 etxebizitzarekin gertatu da hau. Babestutako prezioan erosi eta handik urte gutxira prezio librean saldu. Hau, onartezina iruditzen zaigu. Gainera, etxegabetzeekin amaitzeko, bizitzeko etxebizitza alternatiba bat exigituko die lege berriak jabe handiei. Hau da, norbait etxegabetu baino lehen alternatiba bat eskaini beharko die jabe handi hauek, gehiegitan ikusi dugulako, norbaitek kalean amaitu duela, ezin izan zuelako ordaindu hipoteka, honekin amaitu nahi dugu. Eskerrik asko, Javi Arakama, gurekin izateagatik eta hurrengora arte. Mila esker zuei, agur. Bestalde, nazioarteari dagokionez, Aita Mari itsasontziak azken egunotan eduki duen osidearentzat Mediterraneoko uretan erreskatatu dituzten 176 pertsonak segurtasunez lehorreatu dituzte Bart Lampedusa uhartean Italian. Bi egunez egon dira itsasoan, portu seguru batera heltzeko baimenaren zain. Azkenean heldu da Italiako agintariek amore eman dutelako, gaurko 5 metroko olatuak daudelako iragarrita. Bestalde, Errusiak azken ordutan erantzun dio Amerikako Estatu Batuek Ukrainako krisiaren inguruan igorritako gutunari. Amerikako Estatu Batuetako Estatu idazkaritzako bozeramaile batek astelehen honetan baieztatu duenez, Errusiak idatziz erantzun die Amerikako Estatu Batuaren proposamenei. Hala ere, ez du horren edukiaren inguruko xehetasunik eman. Izan ere, Washingtonek adierazi du ez dela eraginkorra jendaurren aurrean negoziatzea. Amerikako Estatu Batuak eta NATOk idatziz erantzun zieten Ukrainiako krisia baretzeko Errusiak egindako eskaerei. Hiru dira Errusiaren eskakizun nagusiak, NATOren zabalkundea geldiaraztea eta Ukraina eta Georgia kide gisa ez onartzea,
Sovietar Errepublika ohikoekin kooperazio militarra etetea eta NATOk militarrak erretiratzea 1977ko posizioetara. Antony Blinken, Amerikako Estatu Batuetako estatu idazkariak eta Sergei Lavrov, Errusiako atzerri ministroak, telefonoz hitz egingo dute astearte honetan. Gurekin dugu Asier Blas, geopolitikako aditua, Ukrainaren aferaz hitz egiteko. Eguerdion, Asier. Eguerdion. Negoziazio maila horietatik akordioren bat edo konponbideen bat erdietzi daitekela uste duzu? Bueno, ez dakit akordio batetara iritsiko diren, ez dut uste propioki akordio idatzi batetara iritsiko direnik, baina dudarik gabe maila honek egiten duena da izoztu pixka bat azken hilabeteetan eta bereziki azken asteetan bizi izan dugun eskalada, eta litekena da hauen bitartez, elkarrizketa hauen bitartez, asuntoa purtxo bat izoztea. Hala ere, Ukrainaren afera lehendik dator, 2014an gerra zibila piztu zen, baina egun gerra zibila zueten egoeran dago, eta gatazka konpontzeko akordio batzuk daude. Akordio horiek Normandiako laukotea eta Minsk bi dira, eta horietan Alemania, Errusia, Frantzia eta Ukraina herrialdeek parte hartu zuten. Zergatik orain Amerikako Estatu Batuak afera hori konpondu nahian dago, eskutuko interesak ote daude? Kontua da, nik uste hemen oso ondo esplikatu dula Zoran Milanovic, Kroaziako presidenteak guzti hau zenekin daukan zerikusia, eta Kroaziak ez dauka Errusiar zalea izatearen susmagarria, justu kontrakoa. Eta Zoran Milanovic presidenteak esan zuena da guzti honek ez dakala zerikusirik ez Ukraina, ez Errusiarekin, baizik eta Amerikako Estatu Batuek dauzkan barne arazoekin. Eta horrela ulertu behar da gertatzen ari den eskalada hau. Azken batetan egia da egon badagoela gerra zibil bat, intensidade bajukoa, suetena egun bat bai eta beste bat hautsi egiten du nagusiki Kievek, eta Kievek ez du akordio horietan onartu zena aurrera eraman nahi. Atzo bertan berriro ere errepikatu zuten beraiek akordio horiek ez dituzela nahi bete. Beraz, hori egon badago. Baina momentu hontan horren harira zabaldu den zurrumurrua, inolako frogari gabe, Errusiak inbadituko duela Ukraina horrela, dator nagusiki Amerikako Estatu Batuetatik eta Erresuma Batutik. Besteak beste, beraiek etxean bizi dituzten arazoei aurre egiteko modua dalako. Bidenek momentu hontan sekulako inflazioa dauka Amerikako Estatu Batuetan, Amerikako Estatu Batuetako jendartea inoiz baino zatituagoa dago eta polarizazio politiko handia dago. Eta justu hain zuzen ere, eskala dago hasi denetik, polarizazio horrekin pixka bat amaitzea lortu du eta herrialdea apur bat kohesionatzea. Alde horretatik ere, eskalada honetan garbi dago ere, Errusia sartu dela momentu batetan eskaladan, eta baita ere Ukraina, hain zuzen ere Errusia eta Ukrainak bi gobernuek ere arazoa azkatelako etxean, eta etxeko arazoak estaltzeko modu bat izan da. Baina eskaladak aurrera egin duen enean, Ukrainak berak esan du dagoen pertzepzioa, inbasioaren pertzepzioa gehiegizkoa dela, Alemaniak esan du, Frantziak esan du, Europa kontinental guztia kritiko ageri da Erresuma Batua eta Amerikako Estatu Batuak transmititzen ari diren ideia horrekin, inbasioa edozen momentutan iritsi daitekela eta Errusiak egingo duela, inolako frogari gabe, behin eta berriro. Eta litekena da, eskalada honetatik gerrara iritsiko balitz, noski, Britainia Handiak eta Amerikako Estatu Batuak oso urrutitik ikusten dute gerra. Beraien mugetatik kanpo. Eta alde horretatik gertatuko balitz, eta ez nago esaten ari nahi dutenik gertatzea, seguruenik beraiek ez lirateke izango kaltetu nagusiak Ukrainarrak izango lirateke, lehenengo instantzian gero Errusia eta gero Europa kontinentala. Orduan, dudari gabe eskalada honetan, horregatik mendebaldeko herrialden artean haustura bat gertatzen ari da, ardatz anglosajoia, Britainia Handia eta Amerikako Estatu Batuak lideratzen dutena, interes berezia daukate hau aurrera eramatean. Eta bestetik, Espainiako gobernuak gainera laguntza bidali du Ukrainako mugetara. Nola uler daiteke hori? Bueno, hain zuzen ere, aipatu duten bezalaxe, ardatz angloamerikarra, Europa kontinentalean baditu aliatu batzuk.
aliatu horiek dira, Danimarka historikoa, aliatu historiko oso importante bat, Suediaren neutraltasunaren aurrean edo Finlandiaren neutraltasunaren aurrean, Danimarka, Eskandinaviako Europar Batasuneko herrialden artean beti izan da gerra zalenetako bat eta Amerikar zalenetako bat, gogoratu dezagun, Irakeko inbasioan parte hartu zuela. Adibidez, Frantzia eta Alemania kontra zeudenean. Eta beti egondala Amerikako Estatu Batuetako saltsa guztietan, besteak beste, Angela Merkel eta Europako liderrak Amerikako Estatu Batuakek zelatatu zituenean, lan horren parte handi bat Danimarkako zerbitzu sekretuek egin zuten. Beste aliatu bat hauena da Holanda, noski, eta Holanda ere linea berean dago, eta beste aliatu bat ardatz anglosajoiekoa da Estatu Espainiarra. Horregatik ulertu behar da Estatu Espainiarrak egin izana keinu hau. Herrialde hauek kenduta nagusiki Europa kontinentaldeko herrialde gehienek kontrako jarrera adierazi dute Amerikako Estatu Batuak eta Britainia Handiaren estrategiaren kontrako jarrera adierazi dute. Hain zuzen ere, azpimarratuaz, guzti hau, mehatxu hau puzten ari direla eta ez dela egokia, egiten duten diagnostikoa. Noski, ulertu behar da, alde horretatik ere, Amerikako Estatu Batuakek badaki eskalada hau gertatuta eta gatazka indartuta Errusia eta Ukraina artean, Europar Batasuna gelditu daitekela inguratuta gehiago Amerikako Estatu Batuetik gana. Eta inguratuta gelditzen baldin bada Amerikako Estatu Batuetara, horrek ekarriko lukena da Europa dependienteago bat, ardatz anglosajoiarekiko, eta soberania gutxiago izango duena. Eta hori ere, bada bere interesetako bat, gatazka hau ospotze nahi horretan. Eskerrik asko, Asier, gurekin izateagatik eta Ukrainako aferak aztertzeagatik. Zuei. Eta orain tarte bat eta eguneko elkarrizketa nagusiari bide emango diogu. Gaurkoan gurekin izango dugu Iker Casanova, EH Bilduko kidea. Semezte guapo zauden, amak zizun esan, ama apo ez apa, erantzun zen ezan, naizta ezenekien, guapa esaten, neska zinela argi, jakin zen ezaken. Argia ez dagoiko liburuen jiran, nire lagun poetak ala esan zidan, apoak ez daudela printzei begira, hemen apoak apa biakatzen dira. Aibiotzak ikusten baldin bageneki, apoak apa izan direlako beti, begiek begirada duten ez helburu, transformazioa guk egin behar dugu. Ama, orain arte pitidina ikusi eta mutila nintzera uste zenuten. Baina orain nire bihotza ikusten duzue eta badakizuen eska naizela. Begirune onarpen eta maitasunez ikusten zaitugula, ikusten duzunez, zarenaren ispilu eder eta lirain, zorion txuloratzen ari zara orain. Bazen behin batean, ta ala ez bazan, dagoeneko ez daude gure kalabazan,
naiz ipuinekin une ederrak igaro, bizitza bezalako ipuinik ez dago. Naiz ipuinekin une ederrak igaro, bizitza bezalako ipuinik ez dago, ipuinik ez dago. Egunero legez, eguneko elkarrizketa nagusiari ekingo diegu eta horregatik gurean dugu Iker Casanova, EH Bilduko kidea. Eguerdion. Eguerdion bai. Bueno, eguneko lerroburuei jarraituko diegu hasteko, Espainiak datozen albisteekin jarraiki. Elizan izandako abusuei buruzko ikerketa batzordeak lehen urratsa eman du eta gainditu baita Espainiako Kongresuan. Eta, horrela, bozeramaileen batzordeak osoko bilkuran eztabaidatzeko data jarriko da orain. Nola, uste duzue, posible izango dela hori? Espero dugu besteak beste logikoa eta beharrezkoa delako hor gertatutakoa argitzea, ez? Jakin badakigu, lehenaldian horlako kasu asko eman direla, gurean ere eman direla, nahiko fenomeno orokortua eta larria izan dela, eta uste dugu ezinbestekoa dela argitasuna jartzea. Lehenaldian argi dago gertatutako abusu guztiak egon zirela eta Elizaren partetik, eta uste dut orokorrean gizartea eta botere publikoen partetik erantzuna nahikoa etzen izan, eta bada garaia hori konpontzeko, egia jakiteko eta abusu horien biktimei dagokien erreparazioa emoteko, beraz izan dadila proposamen aurkezpena lehenengo urratsa, eta uste dugu logikak esango digula aurrera joango garela eta saiakera edo ekarpen txiki bat egingo dugula sortutako kalte guztia arintzeko. Bestalde, lan erreformari dagokionez, EAJak tokiko lan hitzarmenak lehenestea eskatu du, eta bart, ELA, LAB eta SK sindikatuekin bildu da. Gainera, bilera horretan, Euskal Harremanen esparrua babesteko konpromisuari eustea berritsi zuen EAJak. Zein da zuen iritzia EAJaren jarrerarekiko? Azken batean, EH Bildurentzat marra gorriak askoz gehiago dira, besteak beste kaleratze errazak. Lehenengo ez eta behin, esan behar dugu politikoki logikoa dela EAJaren jarrera. Beste gauza da, jarrera horri eusteko gaitasuna eta borondatea edukiko duten. Esaten dut logikoa dela, Euskaldun bezala lan erreformaren inguruan gertatu dena eskandalo badelako. Gure herriaren ahots demokratiko guztiak alboratu egin direlako eta gurean sekulako eragina izango duen legedi laboral berria ezarriko dela herri honen borondate politiko, sindikala eta sozialaren gainetik eta aintzat hartu gabe. Beraz, logikoa da, Euskal Markoa propiotzat hartzen duen alderdi batentzat, hau onartezina izatea eta benetan iraingarria izatea. Gero ikusiko dugu, EAJ normalean oso ohituta dago, azken uneko aldaketatxoak egiteko eta berposizionatzeko, eta horren truke beste zerbait lortzeko edo lortzen duelaren irudia emoteko. Baina, esaten dugu, logikoa iruditzen zaigula, hori bai, gu ez gara hortan gelditzen, gu Euskaldun bezala ere, pentsatzen dugu herri honen borondate demokratikoa guztiz zapalduta gelditu dela prozedura hontan, baina era berean ere, langileen interesen defentsaren ikuspuntutik uste dugu Euskal Markoaren aldarrikapenari gehitu egin behar zaizkiola ere beste elementu batzuk. Eta gero eta indar handiagoa hartzen ari da, PSOE eskuineko bidean zaituko den aukera, gaur arte ez baitu inolako babesik lortu alderdi subiranistetik eta gainera argi utzi du ez duela testua aldatu nahi. Gainera, 3 egun bakarrik gelditzen dira bozkaketa egiteko eta patronalak argi utzi du ez duela erreforma onartuko aldaketarik baldin badauz. Zer uste duzu gertatuko dela? Zaila da jakitea, baina momentuz esan behar dugu zaila ikusten dugula alderdi soberanistaekin akordio batera heltzea, gobernuaren partetik ez delako erakutsi inolako borondaterik hortarako. Eta ez da guk esaten dugun gauza bat, baizik eta beraiek ere onartu dute, eskaintzen zaigun aukera bakarra adostu beste batzuek adostu dutena berrestea. Eta logikoki eragiteko gaitasuna ukatzen bazaigu gure akordioa eskatzea tokiz kanpo dago. Baina formaldetik ere kontenutari dagokionez ere oso kritikoak gara adostu denarekin.
eta ez da ikusten gobernuaren partetik borondate argirik bai prozesu honetan, bai lege dekreto tramitazioaren onarpenaren bidez, edo beste konpromiso batzuen bidez, benetan langileok, estatuko langile guztiok, eta baita ere euskal langileok behar dugun lan legedi aurrerakoia eta eskubideak aintzat hartzen dituena ezartzeko. Beraz, gure ikuspuntutik akordioa oso zaila da eta ezezkoan mantenduko gara. Beste gauza da, lan reforma edo sasi reforma honek badauzka ere irabazle batzuk, eta irabazle horien babesarekin hau aurrera ateratzea, eta irabazlea da eskuina, irabazlea da patronala, eta irabazleak dira horrelako posizioak babesten dituzten alderdiek, beraz, segurazki, Ciudadanos, UPN eta alde horretatik babesak etorriko dira, eta baita ere posible da, lehen aipatzen genuen moduan, azken momentuan, PNV zerbait lortzen duelako, edo zerbait lortzen duelaren irudia eman nahi duelako, hortan ere sartzea, baina gurekin sakoneko aldaketak ez badaude, ez dago aukera hundirik eta ez du ematen hori gertatuko denik. Aipatu dituzu irabazleak, zergatik uste duzu Pedro Sánchezek ez dituela nahi aldaketarik testuan? Azkenean alderdi soberanistek argi utzi dute aldaketak nahi dituztela, orduan zergatik ezetza? Guk uste dugu azkenean prozesu hau negoziazioa baino inposizio bat izan dela, Europatik eta eskuinatik etorri den inposizio bat, eta gobernuak more eman duela. Eta orain jantzi behar du gertatutako prozesua, baina muinean dagoena da beste zerbait egiteko gaitasuna ez dutela izan, edo bentsat ez direla ausartu haratago juteko, eta hau oso larria da. Gobernuak eta gobernuak sostengatzen duten alderdiek bere hauteslegoarekin konpromiso bat hartu zuten, euren hauteskunde programetan lan erreforma bertan bera usteko konpromiso hartu zutenean. Gero, Estatu Espainoleko gizarte osoarekin berretsi zuten konpromiso hori, gobernu akordioan berriro promesa hori egin zutenean. Eta baita ere bere bazkideekin, bereziki Euskal Herria Bildurekin, akordio bereziak egin dira lan erreforma bertan bera usteko konpromisoarekin. 3 aldiz emandako itxari bizkarra emango diote, eta uste dugu larria dela. Larria dela lan legedian geldituko direla gehiengo langileantzat kaltegarria diren hainbat aspektu oso importanteak, eta larria da gainera jendearen konfidantza, jendearen ilusioa eta jendea politikarekiko ilusioa eta konfidantza urratzen delako horrelako prozesuetan. Guk badakigu agintzen den guztia ezinezkoa dela, batzutan saiatzen dela zerbait lortzea eta ez da lortzen, baina jendearekin zintzoa izan behar da. Zintzoa izan behar da eta ezin da azaldu adostutakoa langileentzat arrakasta moduan eta ezkerreko ikuspuntutik arrakasta bezala. Edozein kasutan, kanpoko inposizioari men egin zaio, eta hori horrela izan bada, onar dezaten eta lehenago metuko dugu eztabaida. Azken batean, hasiera batean, Pedro Sánchezek argi esan zuen erreforma indargabetuko zuela, eta gerora bai Euskal Sindikatuek, bai alderdi soberanistek salatu dute, ez dela holan izango. Eta bestetik, bai EH Bilduk, bai EAJak aldarrikatzen duzue, eskatzen duzuen estatu hitzarmenak bermatzea, baina atzo CBek Bizkaiko patronalaren arabera Euskal hitzarmenen lehentasuna bermatuta dago egun. Zein da gaur egungo egoera? CBek aipatzen zuena zen, duela 4 urte okeres banago, sinatu zen akordio bat alderdi sozialen artean, patronalak eta sindikatuak bertako lan hitzarmenei lehentasuna emoteko. Baina gaur gaurkoz horrek ez dio ematen hemen lortutako akordioei beharrezkoa den blindaje juridikoa. Hau da, de facto konprometitu dira horrelako lehentasuna emoteko bertako lan hitzarmenei, baina ez dakigu zer gertatuko den horren aurrean estatu mailako enpresa batek helegite bat aurkezten badu. Gerta daiteke Espainiako epaitegiek epaitzea akordio horrek ez duela lehentasunik eta aplikatu behar dela beste legedia bat. Beraz, badago nolaiteko lehen saldunen arteko pakto bat, alderdien arteko edo aldeen arteko paktu bat lehentasuna emoteko bertako lan hitzarmenei, baina hori ez da loteslea eta horrek ez dauka lege batek emango lioken segurtasuna. Hori da guk aldarrikatzen duguna, eta da lan legedian hori espresuki adieraztea, benetan segurtasun hori ukitzeko. Eta egia da, mundu hau ezagutzen duten guztiek, patronalak ere ezagutzen du, segurtasun juridikorik eza handia dagoela akordio horren inguruan, eta de facto hor dago, baina juridikoki atzera bota dezakete edozein momentutan Espainiako tribunalek. Eta joan den astean, Espainiako Kongresuan agerraldia egin zenuten Esquerra Republicana, BNG eta CUPekin batera.
Eta bertan azaldu zenuten ez zenutela erreforma babestuko aldaketarik egon ezean, baina negoziatzeko prest eundetela azaldu zenuten. Zeintzuk dira ezinbesteko horiek negoziazioan? Bai, dagoeneko esan dugu, negoziazio hori ezinezkoa dela gobernuak negoziatzeari uko egin diolako eta egin du espreski, ez da guk baztertuta sentitzen garelako esaten dugun gauza bat amorrutik, ez beraiek esan dute, hau ezin dela negoziatu, ezin dela koma bat ere aldatu, hau alderdi sozialen arteko akordioa dela eta guri usten diguten papera da berrestea. Beste aukera batzuk, aztertu daitezke, beste marko batzuk aktibatu, jakinda ere gobernuaren hitza momentu honetan, ez dela oso fidagarria, ikusi dugulako behin eta berriro prometitutela ez dutela bete, orduan hori ere kontun hartu izan behar da, baina ala eta guztiz ere, beste esparru horietan ere akordioak edo proposamen zehatzak ez dizkigute planteatu. Zer da guk ikusten duguna desegokia akordioetan? Muinean gauza gehiegi ez dira aldatzen. Gauza batzuk bai eta ezin daukatu, adibidez, behin-behinekotasunari aurre egiteko, hainbat neurri badaudela eta lan hitzarmenen ultraaktibitatea mantentzea eta beste gauza positibo batzuk egon badaude. Baina orokorrean gehiago da aldaketatik kanpo edo erreforma honetatik kanpo gelditzen dena, kontemplatzen dena baino eta gauza oso importanteak. Askotan elkarrizketa honetan ere, azpimarratu forma kontua, hau da, dana sukaldatuta ekarri digutelako berresteko aukera besterik ez digutela utzi, baina formetatik haratago ere, konteniduari dagokenez, gabezia oso importanteak daude. Lan esparru propioaren aitorpenatik haratago ere, pentsatzen dugu, despido kolektiboak arautzeko jarraitzen duela sekulako malgutasuna eta enpresak eskubidea daukala baldintza oso arinak beteta despido edo kaleratze kolektiboiek egiteko. Eta horrek eduki du inpaktuan gure gizartean, berriki gainera oso ezagunak izan diren hainbat kasutan, Tubacex edo ITP adibidez, kasu horietan egin dena izan da, kaleratze kolektiboak oinarri oso ahularekin aurrera eramatea, dagoeneko lan agintaritzak ez dituelako baimendu behar horrelako kaleratze masiboak. Soilik, bermatu behar du, alden arteko elkarrizketa minimo bat egon dela, baina ez du baimendu behar. Horrek esan nahi du, jarraitzen duela atea irekita kaleratze kolektiboiek egiteko. Beste atzera pausu bat aurreko erreforman eman zana eta orain mantentzen dena da, kaleratzeak direnean ordaintzen den ordaintzariak murriztu egin ziren eta pensatzen dugu berreskuratu behar dela 45 egunak lan egindako urte bakoitzeko horrela behintzat kaleratzeak ematen badira langileei koltsoi bat emango zaiola. Eta beste gauza batzuk agian teknikoagoak direnak, baina importantea direla kaleratzeak ekiditzeko eta kaleratzeak ematen direnean langileon egoera gehiago babesteko. Eta uste dugu gauza importantea direla. Uste dut Mariano Rajoyk esan zuela bere reformaren 110% ikutu dutela, eta ez da kasualitatea, bai patronala, bai Ciudadanos, bai hemengo Confebas, hain zutzuki defendatzea, beraiek ikusten zutelako, indar harremana bazegoela politikoki estatu mailan zerbait asko ausartagoa egiteko, langileen eskubideak asko hobeto babesteko, eta orain, klaro, pospozik daude ikustean, gobernua erdian ez dela gelditu, erdiraino ere ez dela heldu. Beraz, batzuk pozik daude, hoiekin segurazki hau aurrera aterako da, baina eskerreko indarren babesarekin ez. Azaldu duzu, 2012ko lan erreformaren muinari eusten diola erreforma berri honek. Espainiako gobernuak sinesgarritasuna galdu du lan erreforma hau aurkeztuta. Bai, eta esaten genuen, hau ez dela bigarren mailako kontu bat, sinesgarritasuna agian batzuentzat oso kontzeptua eterioa da, baina bizi gara mendebaldeko gizartetan, krisi politiko etengabe batean, zeinean, botere publikoen, kolektiboa den guztiaren, ordezkaritza politikoaren eta instituzioen sinesgarritasuna kolokan dago eta horren aurrean sortzen ari dira, errealitatearen ukapeneraino heltzen diren mugimendu batzuk edo baita ere mugimendu ultraeskuindarrak edo kasurik onenean kakotzen artean politikarekin atxekimendurik eza edo distantziamendu handi bat. Fenomeno guztiak oso kezkagarria dira eta besteak beste horren sorreran badago ere politika gintzaren fidagarritasun falta eta emandako hitza ez betetzearen ohitura txarra, ez? Eta hau ezen bigarren mailako kontu bat. Uste dut Pedro Sánchezek behin baino gehiagotan esan zuela, ez da soilik lan erreforma bertan bera utziko zuela, baizik eta egingo zuen lehenengo gauza izango zela. Eta lehen aipatu da moduan bere hautesleei
estatuko gizarte guztiari eta bere aliatu politikoei emandako hitza ez betetzeak, dudari gabe, sinesgarritasun arazo larriak sortuko ditu. Eta Sánchezen gobernuarekin dituzuen harremanetan ondorioak ekarri ditu guzti horrek? Ekarriko ditu, ze hemendik aurrera badirudi paperak sinatzeak ez dituela baliorik. Hemen euskaldunen artean gustatzen zaigu esatea hitza emotea nahikoa dela. Baina, hitza emoteaz aparte, paper bat sinatzen duzunean, konpromeso batzuekin, eta hori ere ez bada betetzen, pentsatu behar dugu, fidagarritasun gutxi dagoela beste aldean, eta interlokuzioa ahulduta gelditzen da, ez? Gu ere ez gara inozenteak, eta gu badakigu PSOErekin, eta estatu mailan dauden ohitura politikoak zeintzu diren, eta gu badakigu ere, Madrilen protagonismoa hartu dugula, baina guk beti lurra eta burua euskal gizarte eta konfidantza ere euskal gizartean daukagula. Hala eta guztiz ere, jakin badakigu ere, zein den gobernu honek daukan alternatiba bakarra momentu honetan, eta hori da eskuina eta ultraeskuina. Beraz, elementu horiek kombinatuta jarraituko dugu guretzat eta orokorrean estatu osoko langileentzat eta sektore herritarrentzat onurak ekarriko dituzten akordiok eta politikoak bultzatzen, baina jakinda ere, zein den mailaren beste aldean dauzkagun interlokutoren fidagarritasun maila ere. Ikusiko dugu zer gertatuko den, orain gai saltuko dugu. Argindarraren prezioa gorakadari aurre egiteko, EH Bilduren proposamena eztabaidatuko da Kongresuan asteazkenean. Zeintzuk dira proposamen horren nondik norakoak? Guk uste dugu jendea gizarteak orokorrean gogorki pairatzen ari dela argindarraren prezioa finkatzeko sistema maltzur bat. Ez gara sartuko orain azalpen sakonetan, zaila egingo zitzaidan ere elementu batzuk ere argitzea, ez naizelako gaian aditua eta benetan pixkatu lertzeko aditua izan behar da, ez? Baina orokorrean, enpresa handien zerbitzura egindako prezioak finkatzeko eskema badaukagu, laburbilduta energia sortzeko edo argindarra sortzeko sistemarik garestiena markatzen du prezio orokorra, eta beste sistema batzuk askoz merkeagoak diren arren argindar guztia ordaintzen dugu metodo edo sistema garestinaren preziotan. Kasu honetan, gaza sekulako igoerak izan dituela azken hilabetotan. Eta beraz uste dugu sistema hori aldatu egin behar dela. Egia da sistema europearra da, eta ez dugu esango erraza izango denik, baina urratsak eman behar dira marko guztietan, eta kasu honetan estatu mailan ere horrelako konpromisoak hartu behar dira. Sistema berri bat esarri egin behar da, argindarraren prezioak beste bide batzuetatik edo beste sistema batzuekin finkatzeko. Ezin da onartu orain dagoen sistema hori. Kontuta hartu behar dugu ere, argindarraren mundua mundu politikoarekin oso harreman estuak dituela, ez da kasualitatea ate birakarien fenomenoaren epizentroa argindarraren eta enpresa elektriko eta energetikoen inguruan egotea, bai Petronor, bai Repsol, bai Iberdrola, Endesa eta bar, bakigu enpresa horiek lobby lana oso potente egiten dutela estatu mailan eta Europa mailan ere, eta pentsatzen dugu jendearen interesak lehenetsi egin behar direla. Enpresa horiek ez dira desagertuko eta ez diote utziko diru asko irabazteari ere, baina uste dugu berorekatu egin behar dela, porque bestela jendearen poltsikoak oso kaltetuak gertatzen ari dira, sortatzen ari dira, eta esan behar dugu, jendearen poltsikoak ez daude horrelako kolpeak jasatzeko prest. Eta argindarren prezioari buruz hitz egin dugu, eta Espainiako datu erakundeak aurreratu du KPI-a 0,5 jaitziko dela. Gainera, Europako Banku Zentralak duela hilabete batzuk uko egin zion orain arte hartutako neurriak hartu eta tasak igotzeari. Uste baitzuen prezioa berantza egingo zuela, eta aurreikuspenak ikusita, INEk esan duen bezala horrela egingo du. Uste duzue Europako Banku Zentralak hartutako erabakia ona izan zela? Egia da, egoera oso konplexua da maila ekonomikoan eta ez soilik prezioi dagokienez. Egia da, Banku Zentralak eta hainbat instituzioak esan dutela prezioen igoera behin-behinekoa izango zela eta berehala pasako zela, oso lotuta zegoela pandemiaren gainditzeko fase horrekin, baina ikusten dugu egonkortzen ari dela eta luzatzen ari dela uste baino gehiago, eta nahi baino gehiago. Azken finean, inflazioaren eragina bada jendearen erosmen ahalmena jaisten dela, pobretzen gaituela.
Era berean ere esan behar dugu mundu mailan pandemiak gogor astindu dituela ekonomia guztiak eta batean egia geldituta egotetik sekulako abiadura hartzera pasatzen ari gara eta horrek arazo handiak sortzen ari dira, baina ezin dugu ahaztu ere sistema bezalak ere ahulezi batzuk erakusten ari dela eta gabezi batzuk erakusten ari dela eta etengabeko kresimenduaren mantra horretan ere nolabaiteko pitzadurak agertzen ari dela ikusten dugulako baliabideak mugatua baldin badira hazkundea ezin dela mugagabea izan. Beraz, faktore asko eta oso konplexuak daude prezioen egoeraren atzean, baina uste dugu horri aurre egin behar zaiola. Lehenengoz eta behin, langileon erosmen ahalmena bermatzen, hau da prezioak igotzen badira, soldatak ere igo egin behar direla, baina egia da inflazio edo momentu inflazionario honek ez dela edo ez daukala betiko ezaugarriak, hau da, ez dator ekonomiaren beroketa handi batetik, ez dator soldataren igoera handi batetik, dator beste faktore batzuetatik, eta beraz uste dugu zuhurrak izan behar dugu kasu honetan tipoekin, ze tipoen igoera batek ere kalteak ekar ditzake, bai hipotekak eta maileuak dauzkaten pertsona guztientzat, baita ere ekonomiaren berreskurapena moteltzeakoan. Beraz, zuhurtzian bai, baina langileon erosmen ahalmena bermatzeko neurriak ere bai. Eta, bestetik, Hego Euskal Herriak 8,78ko langabezi tasarekin amaitu zuen 2021 urtea, eta hau da, pandemiako datuetara itzuli da. Zein da egiten dio zuen irakurketa datu horri? Lehenengo eta behin esan behar dugu, langabeziari datuei dagokienez oso informazio kontrajarria jaso ditugula azken egunotan. Egia da, oihartzun handia eman zaiola INEk estatu mailan egindako EPA delako ikerketari, eta fidagarria da, INE handi batean, eta hor datuak nahiko positiboak ziren, estatu osoari dagokienez, eta baita ere hegoaldeen, baina duela aste batzuk EAE mailan eduki genuen Eustaten datua eta hori ezen hain positiboa eta tasaia 10% kokatzen zen. Beraz zaila da, bi neurtzeko tresnak inkestak direlako, ez da jendea erroldatuta dagoela eta zenbatu daitekena erraz, baizik eta inkestak dira, eta beraz ez daukagu oso argi zein den datu errela, 10% edo 8,5%. Edozein kasutan, badirudia azken hilabeteotan, eta hori positiboa da, langabeziaren jaitsiera bat egon dela, baina ezin dugu ahaztu nondik gatozen. Gatoz pandemia sortutako estropizio batetik, eta hor bai barne produktu gordina, bai enplegua oso kaltetua suertatu ziren, eta beraz logikoa da orain nolabaiteko rebote bat egotea. Alde batetik esan behar dugu rebote hori oso motela izaten ari dela, nahiz eta datuak kontraesan norabide egokian apuntatu, baina alik ere esan behar da oso motela dela berreskurapen hori, eta konparatuta 2005an, 2008an geneuzkan datuekin, oraindik langabezi tasa oso altua dela. Konparatzen badugu ere, Europa mailan dauden datuekin, oso altua dela. Orduan norabide egokian mugitzen ari gara, baina poliki-poliki, eta uste dut beste neurri batzuk hartu behar dela, enpleguaren sorrera biderkatzeko. Eta normalean enpleguaz hitz egiten denean, badago alde kuantitatiboa, langabezi tasa, baina alde kualitatiboa ere aztertu egin behar da. Adibidez, estatu mailan enplegua berreskuratu da, oda, jende gehiago dago lanean pandemia zenean baina barne produktu gordina ez. Zer esan nahi du horrek? Produktibitatea jaitsi dela, hau da, enpleguaren kalitatea ikuspuntu ekonomiko batetik bajuagoa dela. Eta beste aldetik ez soilik produktibitatearen ikuspuntutik, baizik eta enplegu beraren kalitateari dagokionez, hau da, egonkortasuna, soldata, jardunaldi osoko enpleguari dagokionez, hor ere gabezia nabarmena daude, eta behin-behinekotasuna eta kalitate bajuko enplegua oraindik gurean uste edo nahi baino presentzia askoz handiagoa daukate. Eta bestetik, duela ordu bete eskaz, azken orduko bat jaso dugu, Euskal Autonomia Erkidegoko auzitegiak ez du onartu Jaurlaritzak eskatutako Covid ziurtagiria luzatzea, hau da, otsailaren 13 arte luzatzea. Zuek ze iritzi duzu horren inguruan, beharrezkoa zen luzaera hori edo ez? Luzaera gure ustez zaila da defendatzea ikusita neurri honek eduki duen inpaktu mugatua. Eta azkenean, hainbeste zarata, hainbeste zalaparta eta hainbeste eztabaida oso inpaktu mugatua izateko, bagian ez du merezi. Guk hasieratik esan genuen, edozein kasutan horrelako neurri batek zentzua eduki zezakela, neurri sorta zabalago baten baitan, eta etzela izango ez lehenengoa, ez bigarrena, ez hirugarrena, ez laugarrena ere. Edozein kasutan, albo kaltea edo albo efekto positibo moduan, jendea txertatzea, bultzatzea izango zela.
Eta, bueno, denbora pasala, nik uste dut, edozein neurri bezala, ebaluatu egin behar da, eta ikusten dugu oso zaila dela bermatzea hau bete denik. Toki gehienetan ez dela bete, agian instituzio hundietan bai, baina ostalaritzatan adibidez ja lehenengoa astea pasata, de facto jendea kontrol hori ezartzeari utzi egin zion, eta beraz uste genuen, ez zeukala sentidu askorik hori mantentzea. Egia da, penagarria iruditzen dugula formak, alde batetik gobernu bera ez delako gai izan neurriaren ebaluazio kritiko bat egiteko, eta ebaluazio kritikoa ez duzan nahi kontrakoa, baizik eta alde eta kontrako faktoreak baloratzea, eta horren arabera erabaki bat hartu, eta pena ematen dugu Jaurlaritza ez eukitzea hortarako gaitasuna eta reflejorik, pena ematen dugu ere, benetan hasieratik aldarrikatzen genituen neurri eraginkorrak hartu ez izana bere garaian, eta oraindik ere indarrean ez egotea, adibidez toki itxietan neurri zorrotzagoak ezartzea, eta pena ematen digu azken finean epaitegi batek edukitzea ez soilik oinarrizko eskubideen kontrola edo bermea, hori da epaitegi beti dagokion papera, baizik eta azken finean badirudi epidemiologo nagusia momentu honetan edo pandemiaren inguruan neurri nagusiak hartzen ari direnak epaitegia direla edo epaitegi zehatz bat, eta hori ere zaigu iruditzen egokiena. Beraz, tristea da egoera, tristea da gauzak horrela gertatzea, eta tristena da esaten duen moduen, eta hori da importantena, beharrezkoak diren eta importanteak diren eta eraginkorrak diren hainbat neurri oraindik hartu ez izana. Eskerrik asko Iker Casanova gurekin izateagatik eta ekonomiari buruzko gakoak aztertzeagatik eta lan erreformari buruzkoak ere bai, eta ea zer gertatuko den ostegunean. Eskerrik asko zuei. Eta orain tarte bat eta jarraian itzuliko gara solasaldiarekin, gaurkoan Carmelo Landa eta Maialen Ferreira izango dugu gurean, orain arte. Liburu hau saiakera bada, Leslie Feinbergen saiakera bat, famatuena, borrokalari transgeneroak du izena, eta gutxi gora bera egiten du halako historia ez osatu bat transpersonei buruz historian eta munduan. Leslie Feinbergek definitzen zuen bere burua esan ez zela lesbiana, emakumea lesbiana, marimutila, transa, judu sekularra, antifascista, komunista, eta Leslie jaio zen Estatu Batuetan, bere biziaren parte handi bat bizi izan zuen New Yorkeko estatuan, eta oso txikitatik bere hitzetan esan du oso neska maskulinoa zela, eta nire bazaroan ikusi zuen emakumeak zituela gustoko, eta hortaz aparte militante bat zen, militante politiko bat, munduko langileen alderdiko kidea da zen, eta hainbat saiakerak ditu politikan eta beti ibili da lanean, ez bakarrik LGTB arloan, baizik eta bere alderdi komunistaren barnean, kolonialismoaren kontra, beltzen eskubideen alde, emakumeen eskubideen alde. Esan duan bezala, berak ez du lortu eta ez zuen egin nahi ezta ere transen erabateko historia osoa eta kultura guztietan, hori oso lan zaila da, baina hala ere bizi guziko, berak esan du, liburu hau dela bere bizi guziaren emaitza, bizi guzia eman zuen dokumentatzen, berak bere bizipenetatik abiatuta, pentsatu zuen, ni bezalako gehiago izan dira historian zehar, edo bakarra naiz, edo bakarra gara, garai honetakoak eta Estatu Batuetakoak, eta hasi zen ikertzen, eta ikusi zuen bazirela transak, betidanik, historia guztian zehar, eta kultura guztietan, bazirela lekukotasunak. Eta orduan ibili zen biltzen, argazkiak, dokumentuak, testigantzak, eta nolabait hori den, horren nolabaiteko laburpen bat edo, ez dakite, liburu hau da. Bai, liburu hau irakurritan ikuste dut, igual Estatu Batuekin alderatuz, transmugimendua, ez dakit behar bada, 20-25 urteko atzerapenean ez doala. Eta bai, ez dakit, nik uste dut oso gaurko gaiak agertzen dituela. Eta adibidez, batzutan ezkerreko eta feminismoko eragile batzuen artean sortzen duen ezin egona eta
Horrein gertatzen ari da, Estatu Batuetan horrein dela 25 urte gertatzen ari zena. Ezin dizut esan, biak oso desberdina dira. Bata novela, nik uste dut historiak eramaten zaituela, baina bestalde, igual irakurleak kutsatuko ditut, baina izugarri gogorra da novela, Marimutila handi baten blusa. Eta saiakera berriz, ez zaitu harrapatzen novela batek bezala, baina ez da sekulako drama, kasi netako pozgarria da, hemen kontatzen dituen gauzak ezagutzea, kasi gauza pozgarri bada, esperantza ematen du, eta ez dakit, oso liburu desbaina dira, baina biak asko gustatu zitzaizkidan. Nik lehenik saiakera irakurri nuen, eta ondoren novela. Ideia ez dakit komertziala izan zen esan, Leslieren liburuak euskaratu behar ditut. Eta pensatu nuen, segurazki saltzeko errazagoa izanen da novela, eta orduan lehenik novela egin nuen. Katakraki eskerrak eman behar dizkiot, onartu zulako argitaratzea. Eta pentsatu nuen, novela arrakasta handiagoa izanen du, eta ja behin egila ezagututa, errazagoa sartuko da saiakera, eta ez dakit, hola izan zen. Ea bere liburu gehiago itzultzen duzun, eta nire esker. Eskerrik asko zuei. Eguno lege solasaldiari ekingo diogu. Horretarako gaurko solaskideak ditugu, alde batetik Carmelo Landa, eguerdion. Eguerdion, bai. Eta bestetik Maialen Ferreira, eguerdion. Eguerdion. Eako Auzitegi Nagusiko fiskaltzak ez du egokitzat dio Eusko Jaurlaritzaren eskaera COVID ziurtagiriaren erabilera otsailaren 13 arte luzatzeko, bai aldiz gaueko aisialdian luzatzeko. Lan hau lankideak indarrean jarri diren neurriak aztertu ditu. Zuek zer uste duzue, beharrezkoa ikusten duzue eremu gehiagoetara zabaltzea, COVID ziurtagiria? Nik uste dut horren helburu nagusia zela txertaketak edatzea batez ere txertatu ez den jentearen inguruan, lehenengo txertaketa ere izan ez duen jentearen inguruan, hori ugaltzea, ez da? Hori zen lehenengo helburua. Kontutan hartu behar da, txertaketa portzentaia oso altua dela. Beraz, horrek neurri handi batean bere funtzioa galdu egiten zuen. Eta beste aldetik, zalantzazkoa da, txertaketak zabaltzeko metodu egokia izan daitekeenik ere derrigortze hori, ez da? Beti planteatu izan dugu, batzu bintzat, persuasioa eta pedagogia direla elementu nagusiak. Hala eta guztiz beti geldituko da kopururen bat, jotake horren aurka ari dena, egie esan, esperientziak orain arte frogatu du txertatzea oso eraginkorra dela, batez ere hainbat heriotza ebitatzeko, kutsaketa oso zabaldurik dago oraindik orain, hildakoak ere askotxo dira, zentzu horretan intentzio ona bazuen seguruenik, baina eraginkortasuna zalantzazkoa zen. Alde horretatik, ez dut uste eragin bereziki handia izan dezakeenik, bai ziurtagiria eskatzea edo eta ez eskatzea, ez dut uste asko aldatuko duenik. Nik uste gehiago behar dugula oraindik orain kontzientzia eta konpromisoa hartzea eta kontuan izatea egoera oraindik ere oso delikatua dela. Batez ere ospitaletan eta kutsaketak zabaldu egiten direla, eta horren froga etxe honetan bertan ere badaukagu, eta gure inguruan daukagu, ez da, jendeak kutsatu egiten da, eta beraz hori ebitatzea interesatzen zaigu guztioi. Ez behar bada ziurtagirien bitartez, baizik eta konpromiso personalen bitartez. Bai, arrazoi guztia daukozu. Nire ustez, eraginkorra izan da, pasaporteko biza, txertatu ez diren pertsonak txertatzeko. Adibidez, bidaiatzeko, eta hornetan ez dut uste oso eraginkorra izan denik, ze askotan ez zen eskatzen. Osa, zuzartzen zinen tabernetan, eta hasieran igual bai eskatzen zuten, baina ja
niri behintzatez. Jatetxetan bai, bidaiatzeko, hegazkinean jateko, olako gauzak bai, eta horregatik pertsona asko, nik ezagutzen ditut, pertsona asko txertatu egin dira. Orduan, hortarako bai eraginkorra izan dela, uste dut, baina ontsia esan erabiltzen. Eta orduan, arrazoi haukozun nire ustez, jentia kantxauta dago, nekatuta dago. Baina konpromesua hartu behar dago hemen pandemia baten barruan jarraitzen dugula, eta hildakoak igual gutxitu egin diez, baina hildakoak jarraitzen dute, orduan hori garrantzitsua da esatia. Hala ere, nik uste kontutan izan behar dugula beste faktore bat, ezta? Euskal Herri barruan egoerak exigentzia mailan oso desberdina dira, gaur egun. Hau da, zuk nahi baduzu iparraldera joan, ikusiko duzu, eskatu egiten dizutela, eta gainera oso baldintza latza jarri dituzte ziurtagiriaren inguruan. Orduan, exigentzia maila oso altua dago, adibidez, Lapurdi, Nafarroa bera, edo Soberora joan nahi duzu, eta zer esanik ez, Parisera joan nahi duzu, edo hor exigentzia maila ikaragarri handia da, eta gertatzen da, nik laguna baditut, aurrikusita zeukaten Parisera bidaia bat, eta konpromisoa, bai hegaldia, eta bai hango Pariseko konpromisoa kontratuak eginda, eta halako batean ateratzen zaionekin, da gainera batzuk gaztea dira, eta ze gertatzen da, ezin dute justifikatu oraintsu pasadutela kutsadura, eta hala ere positiboak ez direla, eta afroga eginda ere, ezai onartzen muga pasatzea, eta bertan bera utzi behar dituzte. Nik uste dut hor administrazioaren akatz bat dagoela. Administrazioak beharko luke nik uste justifikatu, jende horreia gainditu duela, ez dela positiboa eta bidaiatzeko pres dagoela. Eta hori, bertoko administrazioak hor utzune badauka, eta nik uste ondorio kaltegarriak dituela horrek jente askoren egoera horietan, ezta? Hori kontutan hartu behar dugu. Ziurtagiriaren inguruan, batez ere ez delako jarrera bateratu bat hartu, gutxienez Europa mailan hartu behar zen, behar bada mundu mailan, ez delako hori gertatu, egondoko nasketak sortzen ari gara. Gainera oposizioa, legebiltzarreko oposizioa oso kritiko agertu da Eusko Jaurlaritzak hartutako azken erabakiekin. Ikusiko dugu bideoa lehena, ukorte bat, eta orain ematen dizut hitza Maialen. Gotzone Sagardui osasun sailburuak agerpena egin zuen ostiraleko labiren bileraren ostean, eta hauek izango dira bi astez mantenduko diren neurri nagusiak. Beranduen, ordu batetan itxiko dira merkataritza, gizarte eta kultura jarduera guztiak. Lurralde historikoak baino eremu txikiagoko garraio publikoei abiatzeko azken ordu hau ezarriko zaie, gaurko ordu biak. 160ko edukiera muga ezartzen da mota guztietako establezimentu eta barrualdeko esparruetan. Gizarte, kultura edo kirol ekitaldietarako esparruetan gehienez ere 600 pertsona bildu ahal izango dira barrualdean eta 800 kanporaldean. Debekatu egiten da zutik konsumitzea eta mahai bakoitzeko edo mahai multzo bakoitzeko bezero taldeak gehienez ere 10 lagunera mugatzen dira. Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusiak ordea atzera bota du COVID ziurtagiriaren indarraldia beste 2 astez luzatzeko eta eremu gehiagotara zabaltzeko Eusko Jaurlaritzak egindako eskaera. Auzitegiaren arabera, Jaurlaritzak ez du behar bezala justifikatu kutsatzeak saiesteko pasaporteak duen eraginkortasuna. Horren ondorioz, Euskal Autonomia Erkidegoan COVID ziurtagiriaren derrigortasuna bertan behera gelditu da, eta dagoeneko ez da erakutsi beharko ostalaritza establezimenduetara edo ekitaldietara sartu ahal izateko. Era berean, ostalariek eta ekitaldien antolatzaileek ez dute eskatu beharko. Nafarroan bestalde, COVID ziurtagiria aurkezteko derrigortasunari eutsi dio Maria Txibiteren gobernuak. Ipar Euskal Herrian aurreko astetik indarrean da txertaketa. Emaitzak ikusita azken hilabete eta erdian, pentsa genezake indarrean diren neurriak ez direla oso eraginkorrak izan, ez direlako gai izan, zeigarren olatua apaltzeko. Si han valorado previo a este último LABI y a tomar esa decisión, qué es lo que está fallando para que no consigamos revertir esa situación preocupante. Si existe un estudio exhaustivo, riguroso, que nos diga qué pasa en Euskadi.
Neurrien eraginkortasunari buruzko txostena eskatu dio oposizioak lakuari. Egoera ez da ona eta zerk egin duen utz jakin nahi dute. Maialen, zu zer uste duzu egin duela utz? Lehen esan dudan moduan, jendea oso kantzatuta dago, oso nekatuta dago. Eta gehienek birusa pasatu dute. Eta birusa pasatzerakoan pentsatzen dute hori, oso zaila da berriro hartzea eta konfidantza gehiago irabazten dute. Orduan, oso zaila da holan neurriak errespetatzea. Da askotan, ematen dau gazteak direla errudunak, ez baina nik antibakunen manifestazioetara gerturatu naiz eta askotan ez dira bakarrik gazteak bertan da zenak, ez? Baina oso zaila da gabeko aixialdian neurriak errespetatzea. Nik asko ikusi dut hori debekatuta dago zutik kontsumitzea. Baina nik askotan ikusi dut jendia zutik kontsumitzea eta 10 baino gehiago elkartzea. Orduan hori oso zaila da kontrolatzea. Zerk egin du utz? Nik uste batetik ez dagoela politika batu bat eremu zabalean. Ze eremu dauka birusak? Ez dauka mugarik. Birusa edatzen da mundu guztian. Eta orduan, erantzuna ere nik uste modu egokian emateko maila globalean gertatu behar zen mundu guztian, planeta osoan. Hau da, birusaren, erasoaren maila berean. Bestela, kontradizio ikaragarria sortzen dira. Adibidez, txertoak. Guk hemen kezka agertzen dugu, danak ez direlako txertatu. Zema txertatu dira Afrikan? 110. Orduan, hor dago, gero aldaerak agertzen direla jakina, noski eta jarraituko dute agertzen, eta horiek eragingo dute mundu guztian, ze virusa globala da, mundu mailakoa. Orduan, politika batu bat behar zen, bai txertaketan eta bai neurrietan, bai bidaiak egiteko eta dana. Ez da hori, dare gehiago, gero politika gainera, zatikatu egiten dira oso eremu txikietan. Lehen esan dugu, 120 kilometratan hemendi Baionara joatea, ez da posible pasaporte gabe. Gero hemen aldiz esaten daia pasaporte ez dela behar. Gero bigarren gauza informazioa eta komunikazioa. Hau da, administrazioak, da gaur jaurlaritzak, berriro ere frogatzen da, oso komunikazio nahazia du. Jenteak une honetan ez daki, zer egin behar duen. Eta orain eman da informazio bat, 3 minutura zuzendu egin dena. Esan da, ja ez da behar ziurtagiria hemen, ez da egia nunbait. Badirudi, duela 3 minutu pasatu dute beste komunikazio bat, esan ez, bai, beharko da, gau aizialdian, eta 50 baino gehiago hartzen dituen jatetxetan. Ordan, ara, jenteari etengabe kontradiktorioa diren informazioak zabaltzen zaizkia. Administrazioa gaizki ari da jokatzen. Hemen bertan, jaurlaritza nik uste oso modu nahasian da desegokian ari da jokatzen. Eta hirugarren faktore bat, zergatik hau, nik uste bi arlo nahazten direlako etengabe. Ekonomia, hau da, lan produktiboa, hau da, produzioak aurrera egin behar du eta hor ez dago mugarik. Kirola batez ere futbola denean, da estadio handietan hor ez dago mugarik. Eta aldiz, beste aktibitateetan batez ere komerzio txikia badira, hoiei bai, egundoko jatetxe txikia, tabernak hoiei jartzen zaie egundoko debekuak eta kontrola. Ez dago proporziorik eta ez dago logikarik. Zein da logika? Osasuna edo ekonomia produktiboa eta batez ere enpresak. Hori logika hori ez dator bat eta hortik kontradizioak. Nik uste horrek egiten duela utz. Osasuna jarri behar da lehentasunean eta gero maila globalean. Hau da, mundu guztia berdin tratatu izan behar da. Da ez, Europarra delako txerto, 3 txerto edo 4 txerto, da Afrikarra delako bat ere ez. Horrek ez dauka logika, sanitariorik ere ez. Eta zer esanik ez demokratiko eta humanitaria. Horrek egiten du utz. Erakundeen kudeak eta nahazia aipatu duzue, baina orain gai salatuko dugu, ostegunean Espainiako Kongresuan lan erreforma bozkatuko baita, eta momentuz Pedro Sánchezek ez du bereak dituenak baina babes gehiagorik lortu. Gainera, sindikatuek igandean manifestazioak egin zituzten Hego Euskal Herriko hiriburuetan, eta bilera erronda hasi dute baita ere Euskal Alderdiekin atzo bildu ziren EAJarekin, eta EAJak argi esan zuen ez zuela erreforma babestuko estatu hitzarmenak bermatzen ez badira. Gaur gurean elkarrizketatu bezala izan dugu Iker Casanova eta entzungo ditugu bere adierazpenak.
Politikoki logikoa dela EAJaren jarrera. Beste gauza da, jarrera horri eusteko gaitasuna eta borondatea edukiko duten. Esaten dut logikoa dela, Euskaldun bezala lan erreformaren inguruan gertatu dena eskandalo badelako. Gure herriaren ahots demokratiko guztiak alboratu egin direlako eta gurean sekulako eragina izango duen lege edo legedi laboral berria ezarriko dela herri honen borondate politiko, sindikala eta sozialaren gainetik eta aintzat hartu gabe. Beraz, logikoa da, Euskal Markoa propiotzat hartzen duen alderdi batentzat, hau onartezina izatea eta benetan iraingarria izatea. Gero ikusiko dugu, EAJ normalean oso ohituta dago, azken uneko aldaketatxoak egiteko eta berposizionatzeko eta horren truke beste zerbait lortzeko edo lortzen duelaren irudia emoteko. Ezker Alderdi Subiranistek argi utzi dute ez dutela erreforma babestuko, EAJak aldiz ezetza esan du, baina, zuek zer uste duzuek gertatuko dela? Behin baino gehiagotan gobernuak esan dau, ez dauela eskomariko bat aldatuko, orduan, nire uste saiatuko da PNV konbentzitzen, zerbait, bera Iker Casanovak esan duen moduan, ez? Zerbait truke, eta gero PNVk adieraziko dau ez, bera lortu dauela, hori gauza bat, ezin dalako, gobernuak ezin dau, ez du nahi erreforma aukendu, ez aldatu. Ze patronalarekin eta, enpresarekin eta langileekin adostu dute eta ez dakitzen bat hilabete egon dira negoziazioan, ez? Eta nik ez daukot esperantza askorik hori aldatuko dutenik. Naiz eta, bai, soberanistek saiatu hori lortzen, ez? Ondo ari dira egiten, zer egisa da erreforma hau ez dauela Rajoyren erreforma bat aldatzen, oso gauza gutxi aldatzen ditu. Eta orduan, soberanisten lana eta sindikatuen lana ona izan da, baina ez dut uste gobernua aldatuko dagoenik ez ebez. Begira, duela 2 urte eskaz aurkeztu zen lan erreforma hau, garaipen historiko bezala eta akordio historiko bezala. Ikusten dugu zertan amaitzen den askotan erabiltzen dugun terminologia triunfalistegia, ez da? Euskal Alderdiek ere esan zuten, eta EH Bildu berak esan zuen, lorpen historikoa da, PSOE-rekin bereziki, halako akordio bat egitea, eta historikoa da, ez da bat ere historiko izan, desango nuke historiaren kontra doala, ez da? Atzeraka da, badala atzera pausu bat, zergatik. Hori importantea da, hori interesgarria da aztertzea. Estatuak berak, Estatu Espainiarrak agertzen dituen ezaugarrietan, gaur egun ikusten da, ezin dela aurrerapen historikorik egin Estatu mailan. Hori ari da gertatzen. Eta beraz ondorioz, arrakalak gerota sakonagoak dira estatuko botereen eta adibidez Euskal Herritarren artean. Arrakalak ari dira sakontzen. Da nik uste hori dela fenomeno sakona eta kezkagarria. Arrakalak estatuko sindikatuak, debengo sindikatuak. Arrakalak erabaki guneak, hemen erabaki behar denean, estatuan erabakitzen dute batez enpresarioek, CEOek, eta dio, ezin da koma bat aldatu, arrakalak. Arrakala sozialak, aberatzak aberatzago, eta pobreak eta langileak pobreago egiten dituen erreforma bada. Arrakala horiek ez dute soluzio horik Madrileko Kongresuan, hori da arazoa. Arrakala horiek konpontzeko eremu propioa behar dugu. Da nik uste hori finkatzen bada, hori finkatuko balitz, aurrea pausu historikoa hori izango litzateke. Ni duda handia egiten dut PNVk eutziko dion jarrera horri. Duda handia daukat. Nahiko nuke ikusi eta horrek erraztuko luke hemen marko propioa, baina duda handia daukat. Ikusiko dugu segratuko den orduan eta gaurko azken gaiari helduko diogu. Usansoleraoren segregaziorako memoria eta herri galdeketa onartu ditu Galdakaoko udalean egindako osoko bilkuran. 1998an hasi zen segregazioaren lehen etapa eta hainbat urte abiatutako prozesuan urrats garrantzitsua eman dute. Zehazki Usansolo auzoa Galdakaotik bereizi eta Bizkaiko 113. udalerria izateko. Entzungo ditugu orain Iñaki Urgoiti eta Agustin Aizpuru. Dakizu moduen Usansolok nortasun sentimendu handia beti du eta Galdakoren desanizioa lortzeko eta Bizkaiko 113
udalerri iziteko, hogeita 14 urte daragu burruken, ezta? Guretzat, Usansolok desanizioa erorteko azalpen bakarra daukagu, ezta? Borondate politikorik eza da, ezta? Osoko bilkuran, baimena emon behar dugu memoriari, Usansoloko segregazioko memoriari, eta baimena emon behar dugu kontsulta popularra egiteko, betxatzen dugu, kontsulta popularra eta kontsulta ciudadana. Guretzat oso importantea da, momentu honetan gauden momentuan, eta udaletxak amaitzen duenean bere lanak, hau doa, lehen esan duten moduen, foru aldut dira eta batzar nagusira. Oso berezia da Usansolok ilusio asko dauka, beti eukin du ilusio asko. Galdakaoko udalak onartu du herri galdeketa egitea, baina badirudi ez dela hain erraza izango segregazio hori. Legearen arabera emaitza ez da loteslea izango, juridikoki foru araua 2050 500 biztanle gutxienez eta Espainiar legeriak dio 5.000 biztanle gutxienez izan behar duela. Orduan, Espainiak agian atzera bota lezake. Begira, hemen daukagu beste kasu bat. Lotuta dago lehen aipatu dugun gaiarekin gainera, kuriosoa lan erreformarekin badu lotura bat. Halako gauzak non erabaki behar dira. Eta ze arauren bitartez, ezta? Bueno, badago foru araua. Foru araua da beste hobeago baten, hau da konstituzio propio baten lorpena behintzat ez dagoen bitartean, foru araua da bertoko arau demokratikoa, ez da? Eta foru arauaren arabera, Bizkaiko batzar nagusiek onartu beharko lukete, zeren Usansolok gaur egun 4.500 biztanle pasa ditu, 4.500-etik gora. Eta foru arauak hemen esaten du 2.500, ondo esan duzun bezala, 2.500 direla beharrezkoak. Beraz, Usansolo behin berriro agertu du bere borondate demokratikoa. Galdakaok, hau da, hor matriza edo oinarria den udalak onartzen du hori, prozesua eraman da urte luzeetan modu oso demokratikoan. Orduan, hemen erabakitzen da edo Madrilen eta estatu arauaren bitartez erabakitzen da. Historia hau da Euskal Herriaren historia bezain zaharra. Behin da berriro agertu da hau. Eta agertu zen historian, elementu bat oso interesgarria pase forala deitzen zena, ez da? Esaten zen, bueno, Madrileko legeak obeditu egingo dira, baina ez dira betetzen. Hau da, entzun egiten dugu, baina ez dugu betetzen. Da hemen, foru araua da nagusi. Nik galdetuko nieke, PSOE-ri ez diot galdetuko, zeren badakit, non kokatzen den, baina PNV-ri galdetuko nioke, gauza izango zarete, kapazak izango zarete foru araua bertan bera utzi eta estatuaren agindutara jartzeko? Hori da galdera. Galdera horren erantzunean dago Usansolok ze etorkizun izan dezaken laburrera. Hor dago, erantzun beharko du PNV-ek. Nik uste dut interese politiko eta ekonomikoa baldin badago, hori aurrera joango da. Adibidez, Espainia mailan ikusten badugu, Don Benito eta Villanueva elkartu behar dira, Extremaduran, bai erreferendum bat egin dute, egin behar dute, eta hor bai dago interes politiko eta ekonomiko bat atzian. Eta Extremaduran erabaki behar dute, ez? Madrid kasurik egin gabe. Orduan, zegatxik interesa baldin badago, interes politiko eta ekonomiko bat baldin badago, hori aurrera joan behar da, eta ez badago ez. Herritarrok, herritar nahia entzun eta respetatu beharko luke ez. Naiz eta Madrilekoa izan. Nik uste, kasua argi dagoela, ez da aspaldi hain argi egon hemen, egon dira beste prozesu batzuk, igeldokoa hor dago, eta beti trabajarri izan zaizkio, ez da. Naiz da tokiko biztanleek oso argi agertu udal propio izatearen alde, auzokoek kasu honetan eta udal nagusia Galdakao erabat ados dago. Ez da detaile txiki esan behar da, une honetan Galdakao nagusi dela EH Bildu, ez da? Eta alkatea ere EH Bildukoa dela, eta horrek arrastu egin duela prozesu guztia. Baina, ja agertu dira lehenengo insinuazio batzuk, lehenengo susmo edo esamez batzuk,
EAJ, hau da, PNV eta PSOE-ren aldetik esan ez bai, gu nahiko genuke, baina ezin da, Espainiako legeak ez du usten, aizu, eta zertarako daude hemen foru arauak, zer da guk erabaki, zer da buru jabetza, zer da demokrazia azken finean, ez da. Hemen arrakala larregi sortzen ari da, arrakala antidemokratiko larregi estatu horretan, da nik uste hau da ala beste bat. Nik nahi dut usan solok lortzea modu demokratiko honetan da bide honetatik desanezioa. Ez dakit errez jarriko dioten. Eta etxekoek, beraiek, hau da, EAJ-koek ez dakit errez jarriko duten hori. Ikusi beharko dugu orduan, eta hemen utziko dugu gaurko solasaldia, eskerrik asko gurekin izateagatik, Carmelo Landa eta Maialen Ferreira, eta jarraian eguneko albiste nagusiak Carolina Suárez lankideren eskutik. Ondo izan. Hotza maigabe bat, baino latzago, ta urteak egun baino gehiago, 574 ohehut, samina zabaltzan. Batzuen ustez ordaintzan, dagokien zigorra. Maite dutenentzat berriz askatasuna izea, baina hori nork ulertarazi, etxean zai bakarrik denari. 574